Itxasoa, hotza, abadea, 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 gorria, argia, gorria, mesa, portue, pagoa, abadea, sue, abadea, beroa, abadea, ez, argia, beroa, ez, hotza, pagoa, portua, sua, erdu ona alabatxe, etxea, Seisu kosiones, sauzi xilik. Ipolitxe. Erdu bona alabatxe. Jaizu sopea. Erdu nigana. Alabatxe. Jaizu sopea. Nian zer izango zara. Medikoa? Abade. Amaitu zeurea. Bai, eta zeurea. Bai. Arkitektoa. Andereño, amaitu dut. Ez. Amaitu dut. Bai, ez. Orain ulertzen du zergatik, egin zuen. Zertarako, hitzak, berbak, hitzak debekatzeko, hitzak gezurrak esateko, hitzak, berbak, mintzeko, hitzak inkomunikatzeko. Non gelditu da mintzoa? Thank you.